Badator Branka ibaizabalen gora, Bilboko uretan bidea irekiz, Bilboko iritzi boldean eztabaida piztuz. Badator Branka, ukatutako iritzia, legez kanporatutako iritzia, iritzi gatibua, iritzi isildua, iritzi baztertua, denak dakartza berarekin. Ya viene Branka, esquivando la corriente del pensamiento único. Badator, baina zergatik eta zertarako dator, hirian elkar komunikatzeko dator. Hirian bizi gara, Euskal Herriko metropoli bakarrean. Azkar bizi gara. 350.000 biztanle metro karratu gutxi batzuetan bildurik bezaintzatiturik. Zer dakigu geure ondoan bizi denaz? Zer dakigu etxe horratzeko 10. pisuko D letran bizi denaz? ¿Qué sabemos del que viaja a nuestro lado en el metro? Aerobikeko taldekoak bakarrik ezagutzen ditugu, edo lanekoak, edo ikastetxekoak, edo ingeleseko klasekoak. Taberna giroan ere geure jende sarea ezagutzen dugu, baina ez da oso handia, murritza dela esan dezakegu. Eta ondoko taberna gustuko ez dugunez, metro gutxitara egon arren, hangoak ez ditugu ezagutzen. Ez dakigu zer pentsatzen duten ere. Aldiz, telebista kate handiek eta egunkari handiek esaten dutenaren berri dakigu denok. Madrilen gertatutakoaren berri, bihotzeko errebistetako famatuen berri. Haiek kaka nola egiten duten ere badakigu. La información de la ciudad se organiza en torno a los más media, así como la opinión de la ciudadanía. Zaila da hirian iritzi desberdinak batzea, nahastea, eztabaida sortzea. Herri txikietan ez bezala, han denek dute denen berri. Jende gutxi metro karratu zabalean, bizi den arren, sortzen diren harreman sareak handiagoak eta anitzagoak dira. Jendearen joan etorriak garraiobide handien inguruan batzen dira. Hainbat metro karratutan zehar dabilen metroan, bizkor bidaiatzen dugu. Minutu gutxi batzuetan gure destinoan gaude. Metropoliko X kaleko X geltokien jaisten gara X tokira joateko dena X minututan. Baztertutako iritziak mahai gainean jartzera dator. Aipatu norberekeria eta inkomunikazio egoeran gainera, baztertuak diren hainbat iritzi daude. Etorkinenak, emakumeenak, txiroenak, ezkertiar eta abertzaleanak. Zenbat minutu eskaini dizkiete telebista eta egunkarietan emakumeei, etorkinei, ezkerra abertzaleari. Eta nolakoak izan dira eskainetako minutuak? Negatiboki ala positiboki mintzatu dira beraietaz. 3. pertsonan ala lehenengoan. Azken hauteskundeetan adibidez, 12.800 herritarren hitza zakarretara bota zuten. Hautestontzitik zakarrontzira zuzen. Hori alda bilbotarren iritziak, hitzak duen balioa? Branka valorará todas las opiniones y sobre todo hará de altavoz de aquellas que suelen ser silenciadas. Eztabaida sortzera dator. Kazetariak gara, herritarrak gara, debekatutako iritziak dakartzagu, debekatutako eztabaidak sortzeko. No le tenemos miedo a la palabra ni al debate. La palabra es nuestro oficio y nuestro camino. Debeku ez haratago hitzez borrokatu nahi ditugu ideiak. Eztabaidaz pentsaerak sortu, zorroztu eta irauli. Nola dator? Non aurkituko dugu? Zein formatan? Bi tresna txiki asmo handiak burutzeko. Asmo handiak ditugu, hitzik ez duenari hitza ematea. Para impulsar Branka nos valdremos de 2 remos pequeños pero firmes. Web orri bat, internet sarea erabiliz, sare berri baten oinarri izan nahi duena. Eta egunero argitaratuko ez den egunkari bat. Arraroa, ez da? Bada, ez dezatela barrerik egin masa medioen bulego handietako besaulkietan eserita daudenek. Beraiek saltzen dizkiguten gezurrak gezurtatzeko sortzen baitira. Sinistarazten dizkiguten egiak kuestionatzeko. Beraien iritziaren aurrean parez pare beste bat jartzeko. Etorri badator, hemen dago, baina ibaian gora joateko arraunei eragin behar zaie. Acabamos de empezar, pero para seguir adelante necesitamos vuestra ayuda. Zuen laguntza iritziak biltzeko, zuen laguntza egitasmo berria elikatzeko, hornitzeko. Maria gora eta Maria bera, boga!